Hiri-antolamenduko plan orokorra edo APOa udal baten hirigintza dokumentu ofizial nagusia da eta araudia baino estrategia proposatzen du. APOak beraz, etorkizuneko errenteria nolakoa izango den erabakitzeko eta zehazteko aukera emango digu, eta prozesu horretan guztion ekarpena ezinbestekoa da. Horregatik, gonbidatzen zaitut prozesu honetan parte hartzera. Errenteriak gutxi gorabehera 32 kilometro kuadroko azalera dauka. Eta Donostia aldea eta Bidasoa aldea artean dago. Iparraldean Kantauri itsasoaren kostaldea dauka. Eta hegoaldera berriz, Aiako herriaren parke naturala. Hegoaldean ingurune naturala, eta iparraldean berriz Oiartzun ibaiaren ondoan hirigune nagusia. Bien bitartean industriaguneak eta baserriek osatutako zonaldea. Hau da, lurraren erabilera ezberdinak nabarmen bereizita daude. Biztanleei dagokienez, 40.000 pertsona inguru bizi gara. Esan bezala gehienak udalerriaren eremu txiki batean, dentsitate altuko hiri ingurunea osatuz. Gure herrian industriak eta antzeko jarduerek pisu handia izan dute. Gaur egun berriz, errenteriar gehienak 3. sektorean aritzen dira, hau da zerbitzuetako langileak dira. Lehen, errenteriar gehienek herrian bertan egiten zuten lan. Egun, errenteriarren erdiak baino gehiagok herritik kanpo egiten du lan. Diagnostikoa egin eta etorkizuneko herria pentsatzeko 6 esparru bereizi ditugu. Batetik, mugikortasuna eta irisgarritasuna. Bigarrenik, garapen ekonomikoa. Hirugarrena, gizarte kohesioa, zaintza eta etxebizitza. Laugarrena, klima aldaketa, ingurumen arriskuak eta hiri metabolismoa. Bosgarrena, euskara eta kultura. Eta 6. kirola eta osasuna. Egia da, arlo batzuk hirigintza plangintzarekin lotzea, arrotzagoa zaigula, beste batzuk lotzea baino. Baina azkenean, hiriaren antolaketak erabateko inpaktua dauka horietan guztietan, eta horregatik txertatu nahi izan ditugu 6 esparru horiek. Mugikortasuna eta irisgarritasuna da horietan lehena. Honen inguruan esan dezakegu, herriak baduela mugikortasun iraunkorrerako oinarri sendoa. Garraio publikoaren sarean ondo kokatuta dago, eta bereziki trenbide azpiegitura onak ditu. Herribarruko mugimendu gehienak oinez egin daitezke eta egiten dira. Distantziak ez baitira handiak. Eta arazo nagusia izan daitezkeen aldapak arintzeko igogailu sistema garrantzitsua dugu. Lana, merkataritza eta oro har jarduera ekonomikoarekin zerikusia du garapen ekonomikoa izendatu dugun 2. esparruak. APOak alor honetan ere zeresan handia dauka, lurra zertarako erabiliko den hirigintza plangintzak zehazten duelako. Errenteriaren kasuan esan dezakegu apenas gelditzen dela tokirik industria berriak kokatzeko. Naiz eta ekonomiaren etorkizuneko joerek ere zerbitzuen alde egiten duten. Landa eremua ere aztertu beharko dugu, izan ere tokikoa edo 0 kilometroko produktuetan oinarritutako elikadura nahi badugu, horretarako tokia dugun zehaztu beharko dugu. 3. esparruak gizarte kohesioa, zaintza eta etxebizitzarena da. APOak, tokiak eta jarduerak lotzen dituen neurrian, non zer egin daitekeen zehazten digu, eta beraz, honen barruan zehaztuko da, etxebizitza politika eta ekipamenduena. Gizarte kohesioari dagokionez, orain arteko azterketek esaten digute aldeak alde, herriko auzuen artean diferentzia handirik ez dagoela, eta populazioaren ezaugarriak nahiko homogeneoak direla auzo guztietan. Etxebizitzaren gaiak arreta behar du hainbat ardatzetan, esaterako gutxi dira hutsik daudenak, eta horrek ekartzen du eskaintza urria izatea. Bestalde, bizikidetza unitateak txikitu egin dira, eta etxebizitza kopuruari ez ezik, tipologiari ere begiratu beharko diogu. Klima aldaketa, ingurumen arriskuak eta hiri metabolismoa batu ditugu beste alor batean. Honi dagokionez, aurretiko azterketak esaten digute, herrian bertan sorturiko arrisku handirik ez dagoela, eta ingurumenaren alorrean hobekuntzak egiten ari direla esaterako ibaiaren garbiketan edota basoen zaintzan. Klima aldaketa bada arduratzen gaituen gaia. Izan ere, egun batetik besterakoa ez bada ere, itsas mailaren igoera kezka iturri izan daiteke. Aurre ikusten den igoerak ez luke herria zuzenean ukituko, baina eduki ditzake hainbat eragin bere drenaje sisteman. 5. arretagunea kulturan eta euskeran jarri dugu. APOarekin lotzea zailagoa zaigun arren, hauetan ere eragiten du APOak.
Etorkizuneko marrazkiak erabakiko du adibidez, auzoek kultura eta gizarte jardueretarako guneak edukiko dituzten, edota sarri beste hizkuntzen hiztun diren iritsi berri guztiak gune bertsuetan biziko diren. 6 alorretan azkena, osasunak eta kirolak osatzen dute. Kasu honetan ere, hirigintza plangintzak baldintzatuko du, ekipamenduen kokapena, osasunerako egokia den mugikortasuna edota parkeen zein paseorako gune ezberdinen arteko loturak. 6 lan ildo aipatu ditugu, baina horiek guztiak jorratzeko bada garrantzitsua zaigun irizpide bat, emakume eta gizonen arteko berdintasunarena. Etorkizuneko herria marrazteko garaian, genero ikuspegia aintzat hartzea ezinbestekoa baitzaigu. Apo berria zehaztuz etorkizuneko herria eraikitzera goaz. Eta guztion herria izan dadin, eta parean ditugun erronkei erantzun bateratua emateko ezinbestekoa da, elkarrekin pentsatu, amestu eta lan egitea.